Arratsaldeko manifan eta gurekin ditugu Añorgako neskak, nonbait prestatzen arratsalderako. Arratsaldeon neskak. Kaixo. Bueno, ez du aurpegia eman nahi, izan ere anonimotasuna mantendu nahi du, baina horrela egingo dugu elkarrizketa, bai? Zer moduz gaurko greba eguna? Nekagarria, baina... Gero ahotsa distorsionatuko dizugu, lasai. Ai ama, ez benetan, ez dut esango edo. Oso ondo, bueno, ikusten dezute jendea benetan beldurtuta dago, ez du bere iritzia eman nahi, tapatu egiten dute, bai? Eta hau da jarrera hemen, gaur arratsaldean, izan ere jendeak ez du bere iritzia azaldu nahi, ikusiko dezute, orain ere, arratsaldeon? Txikilina jaten momentu zaila hauetan, ez indarra hartu behar da. Hala da, bai, ez dute kabesi bazkaldu eta guain txikilina jaten. Ze balorapen egingo zenuke gaur egungo greba egunaz? Hotza, euria eta esperaino jende gutxillo. Bueno, arratsaldeon, hauek ere alde egiten dute, ikusten dezute. Bai, adierazi gauza berriak ere asmatzeko grebaren alde, baina betiko galtzen degula. Momentu honetan gelditzen zaigun aukeraetako bat, ez? Bueno, bertik aurrera, bakoitza bere lantokietan jarraitu errebindikatzen eta eguneroko burrizketo horiek aldegun guztiet salatzen, ez? Hori egin beharko dugu, inurri txikia bezala. Hemen gaude jendearen iritzia jasotzeko prest, izan ere jendea manifestatzera etorri da, eta piztu bere beraien iritzia manifestatzeko, horako kale galdeketa batzuk egingo ditugu. Arratsaldeon, ze iritzi daukazu gaurko, ikusten dezute, jendea manifestatzera dator, baina ez du manifestatu nahi, hemen ditugu batzuk pegatinakin, seguru itzingo dutela. Arratsaldeon, zer moduz? Ondo esan barko. Bueno, gaurko greba eguna, mobilizazio eguna, nola baloratuko zenuke gaurko goiz eta arratsaldea? Goizekoa oso importantea izan da Donostia ikustea nola bete egin dela bulebarrea, eta hori nabaritzen dela kriston erantzuna positiboa izan dela langileak gehi langabetuak ere onartu egin dutela grebara kalera atera egin behar genuela. Erantzun bat eman behar dugu eta gaur arratsaldean ere ikusten ari garena oso garbi dago alde positiboa erantzun kalean bete egin behar degula hori puskatu arte bere erreformak eta bere urratsak langileen kontra ematen ari dienak. Eta bihartik aurrera zer? Jarraitu. Hori urratz bat besterik ez dela izan eta hemendik aurrera gure helburua, gure alde batetik soberania bai politikoa, baita ere ekonomikoa lortu arte, ea demostratzeko langileak ere zeo zer esan behar dutela. Ikusten dezuten nola pegatina daukatenek bai hitz egiten duten. Bueno, eta utziko ditugu alde batera Danborradako neskak izan ere ezin dugu nahastu nahi, badakizute urte osoa ensaiatzen behar dugu donostiarrok egun batean danborra ondo jotzeko eta ez dugu oztopoa izan nahi, baina guazen. Hola! Hola, Coca-Cola! Arratsaldeon! Arratsaldeon, tócame un cojón. Yo soy de ELA y estoy hasta los cojones de tantos ladrones. Carlos Cádiz y Stulari. Vamos a ponerle un pis. ¿Qué tele sois? Esto es un medio de comunicación serio. Pasa que no podemos ¿Cómo decir. se llama? Pues Telepodoro. Eso no es una Canon, somos de Canon Televista. Canon es japonés, habla japonés. Canon Televita, Canon Televita, Euskal Herrian. Euskal Herrian, tita, maricón. Eskerrikako. Tita, sayonara. Sayonara, baby. Ikusten dezute, bueno, jendea nahiko berotuta dagoela. Eta jarraituko dugu grabatzen, a ber ze giro. Bueno. ¿Qué es esto? Arratsaldeon. Bueno, ¿de qué barrio venís vosotras? De Loyola. De Loyola. Bueno, gaur Loyolatik ere grebara, ¿eh? Les vamos a hacer la entrevista un poco de espaldas, porque
no quieren... No miréis, no miréis. No quieren enseñar lo guapas y lo elegantes que son. Bueno, hemen daukagu Mariano Rajoy. Ez dakigu gizon hori horko hori zein den. Eta aia! Gainean erortzen zaigu. Bueno, Rajoy jauna, zer iritzi daukazu gaurko mobilizazioetaz? Bueno, eta manifa guztietan bezala, beti daukagu jendea bide bazterrean begira. Arratsaldeon, buenas tardes. Buenas tardes. ¿Qué hace esta gente aquí paseando por la carretera? Pues no tengo idea. ¿No sabe? No. Hoy hay huelga general llamada por los sindicatos. ¿Se anima usted a participar en la movilización? Bueno, de momento no tengo idea de qué se trata y... Bueno, pero ¿usted piensa que es una manera bonita para poder andar un día por la carretera? Puesto lo que están pidiendo, pues, bueno, estaría bueno. ¿Se animaría usted a venir con nosotros hasta el bulevar un poquito? Bueno, igual. Venga, pues vamos. Lortu dugu, hemos conseguido que una persona se sume a la movilización. No, pero de momento ahora voy a hacer, bueno, un mandadito y no puedo. Pero sí podría... Pero después promete que vendrá con nosotros. Vale, igual. Bueno, casi hemos conseguido que una persona se sume a la movilización. Ez da etorriko, gero, Txaldeon? Berdin. Bueno, zer moduz junda gaurko greba eguna? Beti bezala, ez? Batzuk irikita, beste batzuk itxita. Komertzioak esan ez? Hoi da, komertzioak eta langileak, pues, salduena eta nahi izan duena greba egiten, eta beste batzu, pues, eskero lan egiten. Eta hemen daukagu, tanborra da pixkat erritmoa jartzen. Arratsaldeon! Arratsaldeon. Bueno, gaurkoan ere tanborra atera dugu Donostira. Noski baiet. Zuzeizak atxarro horrekin pixkat berrikuntza sartzen. Bai, platinela ditzen da. Hasi da tanborra da jotzen, zer iruditzen zaizu gaurko egunez Donostian tanborra da ateratzea, zerbait hemengo tipikoa dana ateratzea? Hombre, hau tipikoa, hau pixka gehiago brasileiroa da. Bakit hemen daukagula ohitura asko kanpoko gauzak fusionatzeko eta hola, baina, bueno, uniformeak ez ezki gustatzen. Autobusaren erabiltzaileak, galdetuko diogu. Arratsaldeon, buenas tardes. Hola, buenas tardes. ¿Por qué no viene el autobús? Porque está trancado. Está trancado, hay un montón de gente. Hay un montón de gente. Ya les hemos preguntado, pero no quieren decir nada. A mí me han dicho, Nada, dale una patada. estoy mirando. Espabilen. Si le he dicho que estoy esperando, es que a ellos no les digo nada. Ahí va, claro. Que venga el autobús, que tenemos frío, coño. Tenéis que pasar así también vosotros, ¿eh? Claro, sí, pero... A ver si hay algún más que por lo menos tenga compasión y os invita a un café. Por lo menos, ¿qué Hay que menos? ser humanos, hay que ser humanos. Eres de Donosti. Precioso, yo soy de Donosti. De Ah, Donosti, pues bueno, sí, de sí, Loyola. muy bonito. Claro. Nos encanta Donosti. Hemen daukagu, beste gizon bat, eta zu ere autobusaren zai? Bueno, eta bihartik aurrera zer tokatzen zaigu? Ba, gaur greba, bihar lana. Ni lana ez, jubilatu nago. Ara, jubilatuta Ez ezingo dugu. disfrutatu. Hoize. Zuk uste gu hemengo mutil hola elegante hautani noiz behi jubilatuko behala? Bueno, jubilatuko zarete, baina ja oso berandu izango da, ze ja zuen jubilazioa izango da ja... Baina, Bestalde kobratu, ez dezue kobratuko pentsioa. Ara, bale, jubilatu bai, baino kobratu. Bueno, propina pizkata agian emango diego. Bueno, propina, Bueno. aizu. Gu, estatuari diru asko eman dugu, jubilatzeko eta kobratzeko. Guri estatua sortigu diru hori. Bueno, zerbait gaurko bideoarekin bukatzeko, zerbait esan nahi dezute hola, esan nahi dezute kamerari hola, azkeneko mezu bat bezala. Gora Euskal Herria askatuta eta soberanua eta gaina Independentea. independentea. Independentea.